Pozgarri da hemen hainbeste jende bildu izena, izene honek erakusteu proiektuek jakimine sortu dula, ezta? Orduan, aipau, tente zaudeten ontzako, erosu egingo baldin zaizue, beste bi aukera ere badaudela, alde batetiken streaming bidez zuzenin ematen aigia saio hau, orduan nahi dunak YouTubeko Azpeitiko Udalan kanalien jarraitzeko aukeri dauke, eta beste aukeri izango litzeke goiko udaletxeko 5. solairuko aretoa ilotzie. Han bertan pantalla badao eta lekue badao. Orduan nahi dunak gora ilotan ikustie, badauke aukeri baita ere. Esan da bezala gaurkuen ekindar aurkeztu nahi diogu azpeitiarrai. Ekindar azpeitien bertan eta modu jasangarrien energie sortzie posible ingun proiektu bada. Hainbat hilabetetako lana dago proiektu honen aurretiken, eta gaur, zuen aurrien aurkeztu nahi dugu. Lana desente inda dagoenekoz, baina oindiken asko gelditzea egiteko, eta bide hori zuekin, elkarrekin egin nahi genuke. Beste zer baino lehen, proiektu honen sustatzaileek nortzuk izengean aipauko izuegu. Honakuek, Herriko 4 ikastetxiek, Idaurgi ikastetxie, Azpeitiko ikastola ikasberri, Karmelo Etxegarai ikastola eta Urola BHI, Kulturaz kooperatibie, Artxara kooperatibie, Usurbilko lanbide eskola, bertan merkatari elkartie, Azpeitiko udala eta Ekio lanbidez, Euskal Energien erakundie eta Krean ingenieritza. Lan asko inda puntu onta aliatzeko, baina indi lan asko dago eitegore. Danaren, pentsau deu, momentu edala, fase berri baten sartu eta ja proiektu inguruko informazioa herritarrai trasladatzeko. Puntu hontan, zuei ja proiektua aurkeztu eta pauso bat gehiago eman nahi deu, zuen etxietan, gure etxietan, bertan sortutako energie kontsumitzen hasi alizeteko. Gehiago luzau gabe, gaurko bilerien inguruen itzengo izuet, nola garaukoan bilerie, 3 zati eukigoitu, eta gutxi gora bera ordu terdiko iraupen bat edo izan dezakela aurre ikuste dugu. Lehen da bizi, Nagore Alkorta Azpeitiko alkatiei eta Amagoia Barandiaran Ekiolako zuzendariei emango diogu hitze. Segidan, Josu Labaka zinegotziek eta proiektu honen koordinatzaileek eta Odei Hartzak Ekiola Kooperatibako kontseilariek proiektuen xehetasun tekniko eta ekonomikoek azalduko eskigute. Eta bukatzeko, zuei emango zaizue hitze, zuen kezkak, galderak eta bestelakuek entzuteko eta erantzuten saiatzeko tarti izangoa. Orduan beste gabe, eskerrik asko eman etortzeatik eta Nagore Alkorta eta Amagoia Barandiarenekin utziko zaituztet. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabi. Atzaldeon, eta eskerrik asko gaur San Agustina etorri zaten danoi, eta bereziki eskerrak eman gaurkunez, hizketagai dauken proiektu honen alde lan indezuten erakunde guztiei, Xabier Gasaldu ditu bezala, Euskal Energien erakundie, Ekiola Krin, eta bereziki sustatzaile lanetan diardu duzuen Azpeitiko herri eragilei. Eta Xabier esan duen bezala oso pozgarri da gaurkun danok hemen juntatzie, gara izaileka igalako bizitzen, baina ez gaude geldik, lanak eta esfortzuk biderkau ez, baina gu aurreago ez. Eta gaur, danon hartin, Azpeitiko herri jentzat, pauso berri bat ematea. Azpeiti 2030 plan estrategikoen etorkizuneko Azpeitile irudikau genuen, eta herrigintzan norabide bat ere adostu genuen, eta herri mailako erronka batzuk definiu ginitun, baina baita beste batzuk aldaketa klimatiko bezala ez mundu mailako arazoak dina, baina gure txikitik ere ez, jarrera positibokin, egoera hauei aurreiteko erronkak ere markau ginitun. Zeinek ez du entzunez, klima aldaketan inguruko arazoen ingurun, zeinek ez ditu ikusi naturak ematen nahi zaizkigun seinale guzti hauek, dagoenekoz, kostiente gea, krisi baten aurrin gaudela, sistema beraren, krisile. Eta gaur justu, momentu honetan, argindaran prezioek topio jodu, gaur arratzaleko 7:00, megabati orduko prezio 317 eurotako ezan, eta arratzaleko 8:00
gorena joko. 319 euro izango da megabatio orduko prezioa. Herritar guztiok sekulako prezioak ordaintzen ditugu. Beste zenbait oinarrizko beharrak ere ezin asetuta ibiltzen die, eta beste gutxi batzuk konturatzea sekulako irabaziak dituztela. Eta injustizia egoera honen aurrin, ekitea gokigu eta aurrera pauso bat ematia. Ezinbestien. Eta gauzak honela, gaur egun ezin hobi aukera dugu ez, bazar hau egiteko. Azpeitiko udaletxe, transizio energetikoen bidi, pauso ezberdinek aida ematen, erakunde publiko bezala, proiektu ezberdinek dazke martxan, eraikin publikoetan adibidez, efizientzia energetiko hori hobetzeko proiektuk martxan jartzen nahi geha, argiteri publikun ere, egokitzapen batzuk ditugu, ikastetxekin ere, proiektu ezberdinek konpartitzen ditugu, eta bestik beste, enpresantzako ere, badazko laguntzak plaka fotovoltaiku jartzeko. Eta gaurkuen, pauso garrantzitsu bat ematea ez, Azpeitiarron energi kooperatiba bat sortzea gatozelako. Goitik ez datozen aldaketak, guk betik gauzatzen zaioko geha. Ze batzutan ematen du ez gu arazun parte gehala, eta hori sinistarazten digute ez, baina pentsau dezagun guk konponbide bat ere izan dezakegula, guk konponbidin parte izan dezakegula eta eutzi dizaiogun horri. Horretiken, Azpeitiko udaletxiek, herritarrak eta herri eragileek elkarlarin aritzeko tresna bat izangoa ekindar kooperatibia. Danon hartin, danontzako Azpeiti eraikitzeko tresna. Eskerrik asko da nire etortzeatik eta itzeluzako jot Amagoiai. A ber, izugarrizko impresio ematen du ez talako hainbeste jende aurrian hitz egitea, benetan impresionantea da, zelako hau da indosuen lan guztiaren espilua, bale? Eskerrik asko emon bildu zareten guztioi eta eskerrik asko Azpeitiko herrixai. Ni ekiolari buruzko lau hitz nahi dut esan, eta ez dut nahi inungo protagonismorik kendu pixkat ez gaur benetan zegoen eguna dela, ez ekindarren eguna. Bi urte baino gehiago die ekiola proiektuan lanien hasi ginela. Ekiola proiektua da lankidetza publiko-pribatuari esker eratu zen proiektu bat. Alde batetik energiaren euskal erakundiak eta beste alde batetik Mondragon taldiak, eta Mondragon taldian barruen krean ingenieritza sustatzailearen arteko lankidetzan emaitza da. Helburu bakarrakin sortu zen ekiola, baina helburu hori bastante ambiziosoa zen. Tokiko komunitate energetikoak sortzea zen, Euskal Herriko herri eta bailaretan, bertako biztanleei, herri eta bailara horietako biztanleei biztanle horien energia beharrak asetuko zituen proiektua sustatzea, autokonsumo modeluan eskluiturik gelditzen ginen hainbat pertsonei, zelabaiteko erantzuna ere autogeneraziotik emotea, eta gainera batez ere modelu bat sortzea era sistemikoan Euskal Herri guztietako udal arduradun eta biztanlei komunitate hauek sortzen lagunduko zien prozesu eta erramintak sortzeko. Autornikuntza bultzatu nahi du ekiola, kanpoko iturrietatik mendekotasuna murriztu eta energia berriztagarri eta iraunkorrak sustatuko dituen komunitatuak eratuz. Eta argi dago, Mondragon taldetik sortzen dan proiektu batek, kooperatiba. Kooperatiba modeluan oinarritutako proiektuak bultzatuko zituela. Guk sinisten dugulako kooperatiba bizigaren munduko beharrei, era demokratiko, sozial eta partizipatibo batean erantzuten duen modelu egokienetariko bat dala. Horregatik, gaur hemen gaude, Azpeitian, ekiola berea egin zuen lehen herrian, ekindar kooperatiba elkartearen bidean beste pausotxo bat ematen. Eskerrik asko. Zatia zitek. Atxalde hon, kontu batzuk aurratu dira,
baina odeita bilok ardurauko geha pixkatu ainarteko indako lanan berri ematea, bai. Eta ze puntutan gauden, ikustea ze bain diken ere, ekindar kooperatiba eta bere lehenengo proiektu gauzatzeko, prozesu bat egitie gelditzen dalako, bai. Aurkeztuko deuna, gutxi asko bolta bilon hartien jungoea modu nahasi, baino alik eta orden hauenin aurkezten. Azteko eta behin esan nahi duna da, gaur hemen aurkeztukoana, bereziki zifrak, datuek, ez hartzeko, pintzagin hartzeko datuk diela, nolabait esateko, bai, ez diela ja datu esakto batzuk, ez die konkrezio esakto batzuk, zagoen diken ere aldagai desente daude, gauzak erabakitzeko daude, eta ikusteko daude, zehaztapen eta ekartzeko daude, bai. Aldi berien, nahiko aurreatuta dago, eta guk gaur hemen aurkeztea gatozen hau da, esku hartin dazkeun elementuekin, bai, ja ikusten deulako, gauzagarri izen daitekela lehenengo proiektue, eta, ez aurkeztea gatoz, alik eta transparentzia hunduenekin, oain arte ez egindako lan guzti hori, zertan datzan, bai. Epa. Lehenengo eta behin, lehen nagorek aipadu baita ere, azkenin energien ingurun ez, hainbat ekimen ematen nahi de arlo desberdinetan, eta ikusten genuen momentu ezala urratsa emateko, ez, herritarran arlo hortan edo herritarro konsumitzen duen energien inguruen, geuk Azpeitin sortu eta ez, konsumiko genuen proiektu bat edo sustatzeko behar bat, bai. Energien ingurun lanketa bat emateko, eta hortako ikusten genuen nolabait eredu, ez, publiko, komunitario, kooperatibo baten aldeko apustu inber genula, lehendik, ez, eredu honen ingurun badazkeu esperientziek, hau beha, kulturan adibidez ez eman da prozesu oso luze bat, eta eredu horren baitan kudeatzen da gaur egun, edo Azoka Plaza eredu horren baitan kudeatzen da gaur egun, eta ikusten genuen energien alorrin ere eredu berdinetiken bide bat egin zitekela, ez, eta hortako eragiteko tresna bat sortu behar genula ulertzen genuen, eta eragiteko tresna hori da hain justu ekindar, ez, Azpeitiko herritarran kooperatiba izango dana, bai. Kooperatiba honek, hiru helburu nagusi ditula esaten dugu, hiru helburu nagusi horien hartin lehenengo eta ben sensibilizazioa, gaien ingurun informatzie, gaien ingurun ikasti, gaien ingurun jakitie, eta gai hori lantzen segitzi, ez. Demokratizazio esaten dugu, energien preziuk nahi eran kobratzen dizkigutelako eta ulertzen dugulako, ez, energie oinarrizko beharra izaniken, ez, danon eskura hon berdun zerbitzu badala, eta hori lortu alizateko, ez, proiektu, realan bitartez egin daiteken bide bat badalako. Eta hirugarrenei transizioa, transizio energetikoa, klima larrialdile, ingurumenan, ez, ikuspegi hori nolabait barrerau, eta gauzak beste modu batea egiteko alegin hori edo egin behar degula. Ekindar kooperatibida okilonez esan, ja osauta daola, kooperatiba horrek existitzen du, gaur egun ekindar kooperatiba enpresarial bat bezala egiturauta dao, bertako kide diek, Ream, Ekiola, EBE, eta Azpeitiko udala bazkide laguntzaile bezala, eta gero dago sustatzaile talde bat, lehen Xabik hasieran esan duen, eragile guzti horiek osatzen debena, ez, eta prozesu hontan zehar, oain arte hartu beharreko erabakilek, nolabait talde sustatzaile horrekin edo herriko eragile ezberdinekin kontrastaute hartuek izen die, bai. Baina, hasieran esan bezala, bere bokazioa da, ez, kooperatiba enpresarial izate hortatiken nolabait energi kooperatiba o konsumo kooperatiba batea herritarran parte hartzikin edo bide bat egitiena, bai. Nun, bazkidetza horren bitartez ulertzen dugun, eta hau sustatzaile taldin erabakita dago, kooperatibako erabaki almenan 170 bazkide egingo dien herritarroien esku egongo litzeken, eta 130 bazkide laguntzaile izango lirateken eragile ezberdinen bitartez, bai. Eragile ezberdin horietan, gaur-gaurkoz, ez, lehen aipautako horietan daude, udala eta herri eragileek daude, eta aukera ongo litzeke ere, beste eragileek gehiago edo, bide bat irikitzeko, bai. Baina hor, importante ikusten genuen ere, herritarraz gain, nolabait erakunde publikuk, eta bestelako herri eragileek ere, egotiena, sustapen lan hortan, behaien ekarpena edo egin dezaketelakoen, bai. Ez eta aipau, eta bai aipau nahi nuke, alegile, planteatzen nahi gana da, batetiken, tresna bat sortu behar degula, eta bigarrenik tresna hori sortzeko prozesuen nolabait proiektu praktiko bat martxan ipini behar degula, eta bilek nolabait modu paralelun batea egin behar ditugula.
Esaten degunin, eragiteko tresna bat sortu behar deula da, tresna horren bokazioa, lehen aipautako helburu guzti horietaz gain, proiektu realak egiten jutie da. Bai, gaur batekin hasiko gea, bihar beste bat egin dezakegu eta hirugarrenguen beste bat. Hor uste dugu bide oso luze bat egiteko aukera egon daitekela, gaur teknologiek eta ematen dituen aukerakin ikusten dugu batetik hobetzeko ikaragarri dakeula, bestetiken aukerak egon daitezkela eta ekimena hartzen baldin badeu, bide emankor bat egiteko modu bat egon daitekela eta inkluso modu bat izan daitekela ere, gauzak beste modu batera eginda tokiko ekonomien ere eta herritarran ekonomien ere eragiteko. Eta lehen proiektuei dagokionez, lantzen nahi gan proiektu da plaka fotovoltaikun instalazio bat egitea, Azpeitiko lur sail baten, hain justu hor ikusten den lur sail hortan. Urrestilan daun lur sail bada, hektarea bat ingurukue, eta asmulitzekena da, bertan plaka fotovoltaikun instalazio bat egitea, guk etxin sortzen dugun, edo bazkide posible horien etxin sortzen den, konsumitzen dugun energi hori urte osuen, hemen bertan eta kilometro zero energie lortu ahal izateko. Hori batetiken, esan, plaka fotovoltaikun instalazio bat martxan jarri ahal izateko lursail baten ingurumen oirigintzako plan espezial bat eman beharra daula aurrea, prozedimentu oso luze bat, hori egiten nahi da martxan da hoia, eta, baimenak, ahozko baimenak eta nahiko neritzile jasota daun arren, otsaileako edo aurrikusten degula baimen definitibuek eukitzie. Eta gero esan baita ere, gure kezkatako bat izan da ere, eta transparentzia oso esateko, lur bat okupatzien kontu hori, nekazal lur bat okupau bingo dalako hasieratik eta hor ikusten genuen, nekazaritza ingurumen ikuspegile, zentzu hortan ere ikusten genuen hori nolabait landu egin behar genula, eta proposatzen duguna da nekazal jarduerak bermatzie. Alegia, erabiliko deun hektarea bateko lursail hortan, plaka fotovoltaikuek jartzi ez gain egingo duguna da erabilera bikoitze eman eta nolagait nekazal jarduera batzuk bermau. Nekazal jarduera horiek zein izango die, buelta asko emantzesko, eta proposatzen duguna da batetiken erletegi bat ipintzie, erliek danoak iguez, garrantzitsu dien naturintzako eta kontu guzti hori, erletegi bat ipiniko genuke batetiken, horren inguruen proiektu bat garatzen nahi geha baita ere, ekindarrek hasiera baten lur hori, utziko lioke mundu hortan dabilen persona bati eta behak kudeako luke, eta bigarrenik landare azitegi bat egiti proposatzen da ere, uztargarri ulertzen dalako izan daitekela, eta planteatzen dana da bertako landariek azteko prozesu hortan edo lantzie bertan, eta hau hasiera baten modu komunitariun edo lantzi planteatzen da, baina informe oso batzuk eginda daude bi elementu hauen inguruen, eta orduan esaten deguna o planteatzen deguna da, batetiken erabilera bikoitze esaten dugun horren, kasu honetan erabilera hirukoitze emango geni joke lursail horri. Eta odeiri pasako jotitze, jarraitzeko igual. Txaldean guztioi. Saiatuko naiz orain modu errez baten, sartu gabe detaile teknikoa gehiagietan, baina ikus dezazuen zer den proiektua. Zer den lehenengo ekindarren proiektu hau, Josuk esan bezala, ez litzatekela gelditu beharko soilik proiektu honetan, baizik eta herramienta bat ostera proiektu gehiago garatzeko modu kooperatibo honetan. Lehenengo proiektua proiektu fotovoltaiko bat da, non gutxi gora bera 2200 panel fotovoltaiko instalatuko diren lurrean, estruktura finko batzuen gainean, hor eredu txiki batzu jarri ditugu. Panel bakoitzak 2,2 metro karratu izan ditzazke, eta normalean 4 pertsona baten kontsumo osoa kubritzeko Azpeitin beharko lirateke 5 panel inguru. Panel hauek estrukturan konektatu daude, bai esan ere saiatuko gerala alik eta lur mugimendu gutxien egiten, ez delako proiektuen hauen helburua iritsi eta lurrak urratu antropizatu, baizik eta lur gainean poste batzuk inkatuko dira, etorkizunean proiektua altxa eta gelditu dain zelaia gaur egon dagoen egoera berdinean. Panel fotovoltaikoiek ostera estrukturan konektatu ostera, inbertsore batzutara konektatzen dira, eta proiektu guzti hau gero sare elektrikora konektatzen da. Kontadore bat jartzen da, eta hau da gutxi gora bera demagun proiektuaren energiaren fluxua. Proiektuan kontadore bat jartzen da, proiektua kontatzen du zenbat energia sortzen den, eta
kooperatiban parte hartuko den bakoitzak bere etxeko kontadorea ez du aldatu beharrik, ez du inongo obrarik egin beharrik, baizik eta kontadoren erlazioan datza energiaren traslazio hori, ez? Josuk esan bezala gutxi gara bera hektaria 0,2ko okupazioa izango du lur honek. Proiektuaren helburua nagusiki da bakoitza izan dadin gai bere energiaren 100% sortzeko. Badira beste modalidade batzuk, autokontsumoak adibidez, ez duela ematen eta ez da rentagarria teatzen ere zure 100% sortzea. Eta guk argi geneukan hori izan martzuela helburu nagusi bat, ez? Bakoitzaren buru jabetza propioa bermatzea. Nola lortzen dugu hori? Batetik, aztertzen ditugu apuntatu nahi den edo interesa duen pertsona bakoitzaren azkeneko 3 urtetako kontsumo kurbak, hortarako gero esplikatuko dugu inskripzio, osea, formulario bat beteta eta kontsentimendu emanda jakin dezakegu zein izango litzateken urte osoko kontsumo maila, etxe bizitza bakoitzaren ezberdina izango da, bestalde, detailean kalkulatzen dugu zein den proiektuak sortzen duen energia urte osoko konputuan, badira artxibo meteorologiko oso, bueno, 100% incertidumbre dautenak, baina kalkula ditu daiteke zehaztasun bastanterekin zenbat sortuko duen urteroko globaltasunean, ezin dugu jakin bihar zenbat sortuko duen edo etzi, azkenean eguraldiaren arabera, baina urte osoko kalkuloan 103 asko jota 5eko sorkuntza aldatzen da urte batetik bestera. Orduan guk hartzen dugu urte tipiko bat, analisi guztiak egiten ditugu, badakigu panel bakoitzak zenbat sortuko duen, badakigu bestalde kontsumitzaile interesa duen kontsumitzaile bakoitzak zenbat kontsumituko duen, eta ez demagun lotzen ditugula. Eta esaten diogu herritar bakoitzari, zuk parte hartzeko eta zure kontsumoaren 100% sortzeko, beharko zenituzke 5 panel, 4,5 panel, 4 bakoitzaren kontsumoaren arabera. Eta horrela lortzen dugu, benetan justifikatu alizatea, zuk sortzen dezula zure energiaren 100% eta gainera zure fakturara trasladatuko zaizula. Osea, ez dela izango zerbait simbolikoa, baizik eta edo ez da izango ere ez da beti garrantzia ematen diogu, hau ez dela inbertsio finantziero bat, hau inbertsio energetiko da. Osea, bakoitzak inbertitzen du, diru bat jarri behar da, bakoitzak erosi behar ditu dalako kooperatibaren parte edo bere panel propioak, ez? Baina inbertsio hori zure energia eta zure beharrak asetzeko da. Ez da errentagarritasun finantziero bat ateratzeko. Egia da, diru bat aurreztuko zerala, eta aurrezki horrek zu jarritako diruak amortizazio epe bat izan dezakela ere bai. Ez da gero erakutsiko ditugu zeintzu diren gutxi gora berako datuak. Baina bai garrantzitsua dela, esatea ez gaudela sustatzen hemen proiektu bat non jendeak kooperatiba baten diru bat jartzen du eta horri errentagarritasun bat ateako dio, baizik eta jendeak diru bat jartzen du bere energia propioa sortzeko, datorren 25-30 urtetan. Hau dalen esan bezala egiten dugun balantzea, energia solarra estazionala da, dena dakikun bezala, udan bastante gehiago sortzen da neguan baino. Hemen erakutsi dugu eredu bat, Azpeitiko herritar baten eredu partikularra da, non bere kontsumoa hilabetero barra urdinetan nahiko konstante ikusten den, eta barra horietan ikusten da hilabete nola joan sorkuntza igotzen, udarako hilabetetara, eta gero abenduan jaisten. Hemen gauden latitudengatik eta daukagun klimagatik diferentzia handia dago neguan sortzen dena, udaren sortzen denarekin alderatuta. Txora era abenduan sortzen da, udaren sortzen, abuztuan sortuko litzateken nerena edo pixkat gutxiago. Zer egiten dugu urte osoko balantzea justifikatu. Eta gainera, badago kontzeptu bat esaten dena garantiaz de origen, zuk justifikatu ezakezula, zure kontsumitzen dezun 100% hori, zure proiektu propiotik datorrela. Hortarako gero esplikatuko dugu, komerzializadora berezi bat erabiltzen da, energia hori proiektutik bakoitzaren fakturara eramateko. Hemen analizi honetan, ikusten da, lau pertsonako familia batek urtean kontsumitzen ditula 2889 kilobatio. Lau familiako pertsona tipiko bati, gutxi gora bera dagozkio 5 plaka. Eta urte osoak konpentsatzen da bertan. Eta gero dago eguneko konpentsazio propioa. Egunean ere bai, guk egunean zehar, astean zehar askok lanean gauden nenean, etxean ez dugu hainbeste kontsumitzen, eta gehiago kontsumitzen dugu gaualdera, eta beti dago kontsumo residual bat, ez? Nola funtzionatzen du konpentsazioak? Egunean zehar, zu kontsumitzeko gaietzeran, momentuan, sarera bolkatzen da, demagun sarean akumulatzen dela energia hori, eta gero zuk behar dezunean saretik jasotzen dezu. Ez da fizikoki almazenatzen, baizik eta balantze bada. Zuk sarera saltzen dezu eta gero saretik erortzen dezu. Hori dena lotura guzti hori egiteko
lehen esan dago komerzializadora berezi honetara txikitu behar da. Eta komerzializadora energia hori jasotzen duena, sarean kolokatzen duena, eta ostera bakoitzaren suministroera eramaten duena, eta fakturan representatzen diona. Zeintzu dira Azpeitiko proiektu zehatz honen kosteak. Bi partidan nagusitan banatzen ditugu lanak. Batetik, Josuk esan bezala, orain gauden aurrelan guzti hauetan, eta hau bai ikusten genula kooperatiba energetikoak sustatzerak orduan barrera handi bat. Sektore elektrikoa oso konplexua da, oso konplexua da. Egia da, autokontsumoaren real dekretuak baimentzen zuela bakoitzak nebezitun bere etxe bizitzan plaka jartzeko aukera hori, eta erresten du parte hartzea bakoitzaren sorkuntzan, baina errealitatea Euskadin daukagun intensitate demografikoak ez digula ematen askori, ez bai daukagu teilaturik gure instalazioa jartzeko. Eta hori barrera bada sorkuntzan parte hartzeko zuzenean. Orduan, hori horrela izanik, ikusten genuen horrelako proiektu komunitarioek ere bai, bermaz ezaketela bakoitzaren burujabetza horren lankuntza. Barrera asko daude, eta aurrelan asko daude, baimen asko lortu behar dira, orain Josuk esan bezala urte, eta daramagu planeamendu kompatibilidad urbanistikoarekin, plan espezial bat egin behar izan dugu, ebaluazio ambiental estrategiko bat egin behar da, sarera konexio baimenak eskatu behar dira distribuiderari, ahol batzu jarri behar dira, dokumentu tekniko, proiektu tekniko, exekuzio proiektu guztiak egin behar dira, aurrekontuak egin behar dira, orduan badira hor aurrelan asko, ezin asko dela herritar batek bere kabuz hori dan aurrera eramatea. Zeintzen gure helburua hori erreztu, aurrelan guzti horiek egin, hortan daramagu urte bete, eta hor deitzen diogu sustapen lanak. Oain esan dako urte terdiko lan guzti horren valorazioa. Eta gero bestetik eraikuntzak Azpeitiko proiektua ja aterrizatua eta medizio guztiak ondo egina eta valoratuak, hau izango litzateke ateratzen den Azpeitiko ekindar proiektu globalaren inbertsioa. Hau ostera eman dugu, eta hau, iruditu zaigu interesgarria irudikatzea jakiteko eta bakoitzak ikus dezan ze tartetan sartzen den, ez? Orduan, kontsumo tipikoak hartuta, 4-3 pertsona bateko etxe bizitzetan, zerrangotan egongo litzateken bakoitzak eta zenbat atera barko litzateken. Josuk esan bezala, hauek ez zaitezte gelditu zenbaki zehatz hauekin, hau estimazioa da, nahiko aterrizatua dagona, baina estimazioa da, ez? Eta horrela, bakoitzari dagozkion panel eta aportazioa zein den iristera jakin genezake. Hemen egingo duguna da, formulario bat irikiko da, abisatuko dizuegu interesdunei, hor zuek zuen datuak sartuko dituzue, eta datuak sartuta bi analizi egingo ditugu, eta zuzenean bidaliko dizkizuegu emaitzak. Batetik da, zein den bakoitzaren balantza energetikoa, zenbat kontsumitzen duen bakoitzak, eta horri zenbat panela txikitu beharko lirateoken, eta zein den kooperatiban parte hartzea, eta zein bertsi izan beharko luken, batetik, eta bestetik interesgarriena dela, konparatiba bat. Konparatiba bat, non, konparatzen dugu, gaur egun faktura bat eskatuko zaizue bidaltzeko, gaur egun zein den zuek urtero ordaintzen dezuten elektrizitate prezioa daukazuen komerzializadorarekin, edo norrekin, eta zein izango litzateken ekindarren parte hartuta izango zenuketen ekonomia. Eta hori modu erraiz baten, ezin dira datu orokorrak eman, bakoitza kontsumo perfil ezberdina daukan enean, parte hartzea ezberdina izango da, eta bakoitzari aurrezpen ezberdinak aterako zaizkio, baina hori dana montatu dugu herramienta bat, non informazio guzti hori pertsonalizatu iritsiko zaizuen bakoitzari. Hemen, bai, adarkatu zoi. Aipatzeko, hemen batetik ikuste zute bat bi hirugarrengo zutabien inbertsioa. Hori da, inbertsio referentzia alegia aurreko panelin erakutsi du 1.300.000 inguru da inbertsio osua, bai, bazkidetzan bitartez, nolabait lortu beharreko inbertsioa izango litzeke danon artien, bakoitze bere konsumun arabera eta inbertsioen zutabe hortan proiektua inolako dirulaguntzaik gabe, ze zifratan ateatzen den erakusten da, bai. Gero horren onduen jartzen du udalagan dirulaguntzarekin. Jakiteko, datorren urteko aurrekontutako, 250.000 euro jasota daudela Azpeitiko udalak dirulaguntza lerro bat ateatzeko asmudakelako konsumo kooperatiban parte hartuko luketen bazkidiek diruz laguntzeko, bai? Eta horko nolabait zehaztapenak oraindik egin gabe daude, ikusi beharko da pliegu nola idazten din eta dirulaguntza deialdi hori nola ateatzen dan, baina bazkide egiten dien danak, ez dirulaguntza hori eskau alko leke be.
bueno, gero azaltzea da hori. Diru laguntza posibliek egon daitezkenak, eta uste da ere aipatzi importanti dela, ze azkenin honek ere segun zen momentutan egiten dugun eta nola egiten dugun proiektun ekonomien aldaketak edo onurak izan ditzakelako baita ere. 2019an Europak markatu zuen direktiba bat, guia hasi ginen pentsatzen horrelako iniziatibetan, ikusten genulako herritarrei erramientak eman martzitzaizkiela, beraien energia propioa sortzeko, eta zeizten parte hartzen sorkuntza horretan, ez? Eta Europak atera zuen direktiba bat 2019an non sustatzen zituen komunidade energetikoak. Modu ezberdinetan, hori transposetu dira estatuetara, eta IDAE, Instituto de Ahorro, Diversificación y Ahorro Energético, Espainiko Ministerioaren menpedagonak, berez gaur publikatu behar zituen horrelako proiektu pilotoen dirulaguntzak. Eta dirulaguntza oso potentea dira. Eta egia da Azpeitiko ekindar sartzen dela, de pleno, direktibak esaten duen eta markatzen duen bidean, ez? Orduan itxoiten gaude eta horrek ekonomiak asko aldatzen ditu. Horregatik esategu esartzeko hau pintzekin, porque azkenean injektatzen dio 145ko dirulaguntza proiektuari eta inpaktu handia du. Baina, bueno, hori gaur berez publikatzekoa zen, IDAEk esan zigun, aurten publikatu beharko dute, publikatu bezain pronto eskatuko ditugu dirulaguntzak ekindarrektik, eta ja jakingo dugu, espero dugu ja, otsailerako edo jakitea, benetan txikitu iziguten dirulaguntza horiek edo ez. Eta horrek bakoitzaren kasu propio ere aldatzen du, hasierako inbertsioa murriztan delako. Eta baita esan, proiektu hau ez dela, ez da soilik gaitasun ekonomikoa, eta hortan pentsatzen goden, ez da soilik gaitasun ekonomikoa dugan jendeak parte hartzeko, baizik eta kontrara. Igual, hilabeteko fakturan pisu gehien daukan ekonomia familiar horietan laguntzeko hortara. Zoritxarrez, hasierako inbertsio bat egin behar da, horrelako proiektu berriztagarriak hasieren inbertsio handia dute, eta gero ostera operazio eta mantenimendu kosto txikiagoak dira, baina hasierako apostu hori egin behar da, ez? Eta gero bai 25 urtetan izango zenukena zure energia propia sortzeko aukera. Eta gero bestaldere bai, aldundiaren partetik, lehengo urtean atera ziren linea batzuk, laguntzako ere bai horrelako komunidadei, espero dugu aurten ere ateratzea, eta bezain pronto eskatuko ditugu. Eta hogasunetik badakigu ere bai, buelta bat ematen ari diela, ean nola lagundu azindan IRPF-aren bitartez kenkariak aplikatuz. Eta bueno, azkenean denak batzen du, baina egia da saiatu gehala egiten azterketa bat eta azterketa konparatibo bat bi kasu errealekin, osea, Azpeitiako bi pertsonen kasu errealak hartu ditugu. Izten nahi zen. Vale. Batetik, 4 pertsonako familia bat, eta bestetik, pertsona bakarra, etxe bizitza baten. Azkenean, kontadoreak da parte hartzen duna, bueno, familiak parte hartzen dute, baina kontadorea da kontatzen duna, ez? Orduan, kontadorria txikitutako kontsumoa 4 pertsonetakoa edo pertsona batekoa den. Hemen saiatu gara, faktura elektrikoa ulertzea ez da errexea, oso zaila da. Egia da, guk montatu dugun komerzializadora hau, eta garrantzi ikaragarria ematen dugu gardentasunari. Osea, komerzializadorak normalean 3 kontzeptu nagusitan banatzen dute faktura. Ez bata potentzia terminoa, dela zuk ze potentzia kontratatzen zuen, etxean dauzkasun kontsumoen arabera, eta hori presio finkoa da, eta estatuak regulatzen du. Gero egia da, komerzializadorak gaitasuna daukatela presio horri margen bat sartzea edo ez. Guk egiten duguna da, ez sartu inungo margenik, ez potentziaren terminoan, ez energiaren terminoan, eta bukaeran jarri zein den komerzializazioaren kostua, argi jarrita. Bestetik energiaren presioa, eta hori bai aldagailea dela, gaur egun gainera dagoen egoera elektriko larrialdi baten gaude, oso presio altuak, maksimo historikoetan gaude, bombardeo masibo bat dago komerzializadora ezberdinen artean bakoitzak eskaintzen dizu produktu ezberdin bat, ez? Guk hemen lortzen duguna proiektu honekin da herritar bakoitzak ordaintzea kostua, osea, kooperatiban kostatzen den kostua trasladatzen dio bakoitzak norbanakoari, eta zuk ordaintzen dezun azkenean da zuri energia kostatzen zaizuna, bitarterekaririk gabe. Kasu horret, eta gero ja daude bestelako impostuak, kargo ezberdinak, ez? Eta guk hemen saiatu gera konparatiba bat egiten, datuak ezberdinak ateratzen dira bi kasutan, portzentaiak eta batetik kontsumo perfilak ezberdinak direlako, eta bestetik konparatzen dugulako gaur egun zauden komerzializadorarekin, eskaintzen dizkizun presioekin. Eta hainbeste eskaintza daude,
oso zaila dela konparatzea komerzializadora batek eskaintzen dizuna bestearekin. Baina guk eguna da, norbanakoak momentu horretan daukan egoera hartu, komerzializadora horrek eskaintzen dizkion prezioak jarri, eta ekindarren parte hartuko balu, nola geldituko litzaioken bere hilabeteko faktura. Kasu honetan urte osoko analizitara eraman dugu. Ikusten dugu energia prezioan bi kasutan asko jaisten dela, potentzian komerzializadora batek ez dio margenik sartzen, porque guk ez diogu inungo margenik sartzen, eta hor baten prezio berdina da, bestean aldiz, beste komerzializadora da, eta potentzian sekulako margena sartzen dio. Eta gero bestelakoetan. Labur bilduz, ikusten duguna da, eta hau ez dira gaur egungo prezioekin, hau duela urtebeteko prezioekin dira. Ez ziren ere ez da prezio merkatu historikoak markatzen ditun promedioak, pixkat altuago zegon, baina ez gaur egungo analizia egingo bagenu, ez zego iruditzen egin beharra da honik, porque oraingo momentua excepzionala da, eta holako proiektuak epe luzera begiratu behar dira, baina ikusten da aurreztu dezakezun portzentaia bastante garrantzitsua dela. Eta hau kontuan hartu gabe, etor daitezken bestelako diru laguntzak, ez? Eta, bueno, pixkatzen argazki baten jartzea. Hau, insistitze, bakoitzari iritsiko zaio, bere kasu partikularizatua, bakoitzaren etxe, hor etxaidezte gelditu honekin, eredu bakarrak dielako, baizik eta eukiko ez dutelako bakoitzaren azterketa propioa, interesa izan ezkero parte hartzen hemen, eta gero bakoitzak erabaki alizateko libreki, ea nahi duen parte hartu, edo ez, kooperatiban. EPI dagokionez, alegia ipintzen dugu hor epe bat, alegia gaur aurkezpena egiten dugu, bueno, ez, gatoz esan dugu bezala, ez, lan bat egiten, gaur da egune herritarrakin partekatzen hasten geana, eta gaurtik hasita otsaila bitartien egin nahiko genukena da aurre inskripzio edo inskripzio interesdunen, ez, zerrenda bat jaso, eta izen emate bat irikiko genuke, bai. Izena ematen dunak, inolako konpromisoi gabe emango luke izena, baina, bueno, ez, interes bat dulako, eta egin nahiko genukena da, otsailetik aurrea, nolabait, bueno, ez, inskribitzen da, jende guzti horrekin batea, sustatzaile taldikin batea hartu, ez, nolabait kooperatiba hau eratzeko eta lehenengo proiektu hau gauzatzeko hartu behar din erabaki guztiek, bai. Orduan, hori esan da, bueno, otsaile zehatik esaten dugu, otsailen espero deulako, lehen aurrez esan deten bezala, bueno, plata fotovoltaiko hori martxan ipintzeko baimen guztiek eskutan eukitzia, bai. Orduan, ja hori eskutan eukita, bueno, lehen aurkeztu dugu ez, proiektuen zenbakilek zein dien, udalan diru laguntzie eskutan dakeu, finantziaziouna, bueno, otsaileako eukiko deuzea aukera da, baina eraki berkoa hartu edo ez, otsailin elementu gehiago eukiko iteu, ikusi beharko da diru laguntza idaeko hori ateatzen da, ogasuneku nola dikuntzea aukera dauden, eta seguru asko, ez, hemendik eta otsailea bitarte, egon daitezke, aurreapen edo hobekuntza batzuk baita ere, ez, bi hildo nagusi horietan, bai. Orduan, otsailien egingoen nuke nolabait inskributako jende guzti horrekin, beste batzar bat, egoeri zein dan azalduko genuke, eta horren arabera, urrungo pausuek zein izango liezken erabaki beharko genuke. Eta behin hori erabakita ulertzen dugu otsailetik aurrea, ejekuzio fasea edo salto hori egiteko aukera egongo dala, bazkidetza kanpainekin hasi beharko gea, eta, bueno, odeirek esan duen bezala, inskributago jende guzti horrei, kalkulo personalizau egin gozako be, bueno, diru ekarpena egin beharko da, papela firma beharko die, bueno, kontu asko egin beharko die, baina, bueno, hemen digo txailea bitarte, horre inskripzio moduen edo planteatzen dugu. Eta hortako, izena emateko aukera ja irikita dago, ekindarren webgunien sartzen baldin batzeate zen, interneten, hor ja izena emateko aukera irikita dago, izena bizenak, e-maile, telefonue, eta, bueno, mezun bat inor gutxi nahi badu, hori ere bai. Baina, bueno, azera baten, datu horiekin ja, jasoko genuke, nolabait interes dunen zerrenda bat, bai. Nork egin aldun bazkide, nor, ekindarren. Eta hor, bueno, batetik daude azpeitiko eozein herritarrek, etxe bat eta argi konsumo badaken eozein herritarrek bazkide egin ahalko luke, eta bigarrenik azpeitiko merkataiek. Merkatailekin, sustatzaile taldin dago baita ere bertan merkatari elkartia, interesa azaldu zen eta aukera hori irikitzie ikusi zen eta balidau zen, orduan, bi perfil horietako edo zeinek egin ahalko luke bazkide. Orduan, hor, merkataileen kasuen egile da, segun zen merkataritzak konsumo maila oso altuk dazkela, eta seguru asko esaten genula ere, sustatzaile taldien,
proiektu honen helburu ahalik eta partekauen izeti dala, eta akaso konsumo maila edo langa bat ipinin berko dala, hasiera baten danak hartuko iteu aurre inskripzio hortan, eta gero, otsailetik aurrea jungo beha zehazten ere, ez dalako asmo ere, bi persona edo bi enpresa txiki edo bi merkatain artien, planta fotovoltaikun zati handi bat hartzi, azkenin nahi dana da, ahalik eta partekauen izetie, bai kooperatibi, bai erabaki almena, bai konsumo mailak eta onurak ere ez. Orduan, hau da gaurko prestauta gakenuna, ez da erresa ere sintetizatzie, ordu erdi baten, ez genuen nahi ez da ere sekulako deskarga zarrain, idea orokorrak behintzat, ahalik eta garbilen edo, ipintzi nahi izan, aldi berin ahalik eta transparentzia handien ez ere, gaurko zenbakilek zein dien, eta erakusti nahi da. Eta bain, leheno Xabi gaipaudun bezala, zuena da tarti ez, dauden galderak, iritzilek, kezkak, ez da mikrofonue pasako zute igual, hitzeiti nahi dunak edo, esku altzauta. Kaixo, atzalde hon. Ez da ditan bai. Galdera bat. Hektarea horrekin kooperatiban persona kopuru, bazkide kopuru aurre ikustetak ez dute, o? Gutxi gora bera, kontsumo perfilaren arabera, baina 250 famili demagun partaide izan ditezke. Hortik gorako bazkide kopurua baleo, badago aurre ikustuta beste proiektun bat, ala? Kontu da, esaten genuen batetik tresnie sortu berdeu proiektu realak gauza bal izateko, bestetik tresna hori sortuko dugu proiektu real bat gauza huiez, eta hau izango lehenengo pauso bat. Alegile, lareun da, o konsumo maila horta iriste gehanien, egile da, honek ez dula gehiago emango. Problema eharralitzeke beste lareuneko zerrenda bat eukitzi eta buru puskatzen egotie, zein izen berdun urrungo saltue, izan daiteke planta fotovoltaiko bat, edo izan daiteke beste metodologi batzun bitartez ere, energie sortzeko proiektuek gauzatzi. Orduan, behin ja konsumo kooperatibi osatzen danin, ustez, hasi berdala, rekorrido luzeko ikuspegi hori lantzen. Eskerrik asko. Kaixo. Aita aldu, nego ez daitzen da. Bi galdera. Egin dauken batekin beste etxe batekin. Oina itzalda. Aldaketa egiteko, hor izateko, permanentziek eta beti problema izateko batetik beste aldetzeko. Orduen, astean garaien batek kontratu orduan inde baldin mauke, urte beteko, marko luke gutxi jenez permanentzi baldin mauke, ez? Aldaketa hori egiteko, zen nahi dut? Nik usteet, ekindarri zerbitzu emango dion komerzializagora, egongo litzatekela preiz gain hartzeko egin barren transferentzia hori, baina ez nago ziur. Penalizazio eta baldin mauke? Komerzializagorak hartu beharko luke gain, baina ez nago ziur haber nola funtzionatuko luken hori. Baina printzipioz bai. Oinarte arginderra egin bagarri daukezu. Gazakinde eta proietoma badao egiteko, normalin bi zaizetie, gaza eta arginderra. Gazakinde bago zeu proietoma pentsat. Beste mundua da. Bale. Beste mundu komplikatu bat eta gaza sortzea. Egia zen, teknologia fotovoltaikoa ekindarren lehenengo proiektu izatea fotovoltaikoa ez da kasualidadea. Aztertu ditugu teknologia ezberdinak eta gaur egun eskalabilidadea eta presio kompetitiboak emateko aukera daukan teknologia bakarra fotovoltaikoa da. Proiektu eolikoak tamaina handian oso presionak lor ditzazkete, baina tamaina handia behar dute. Orduan ez dauka zentzurik, ez? Orduan bai ikusi genula fotovoltaikoa zela erantzun eman ziezaiokena. Baina soilik aspektu elektrikoetan. Egia da ere bai, eta horri boltak ematen egon izan gera, behin ja kooperatiba martxan daukazula, dauzkazula proiektu bat, edo etor daitezkenak ostera, ez? Eta daukazu hor sorkuntza elektriko bat, sorkuntza elektriko hori kombinatu dezakezu eta aprobetxatu dezakezu bero bihurtzeko. Eta gaur egun badago ja elementu ezberdinak, izan daitekera aerotermia, energia berriztagarri ezberdinak, ekindarreko kooperatibak eta bertako partaideek erabaki dezaketela ere bai beste pauso gehiago ematea, ez? Baina garrantzitsuena da erramienta sortu, kooperatiba sortu, lehenengo proiektuarekin martxan jarri,
eta hor dinamika bat sortu ja herritarren artean hasteko ere bai pentsatzen zintzuk izango lirateke hurrengo pausoan. Gasakin bai ez herritarrai begira, herritarren parte hartzekin begira, gasakin ibili geana da lapatxen, zabortegile txita botatzean, ez, bertetzegun gas hori nolabait berrerabiltzeko proiektu baten, 2 urte, Aitorrek nire baino azalduko luke, baina buru puskatzen hori nola txertau leiken ez gas natural erabilera bat emateko, eta azkenin, uste elektrizidai egiten buka behar deula, ez da berresa egile zen gai horrekin. Bueno, uste erdi erantzun dezuela, baina gehiago argitzi nahiko nuke. Gaur egun daukeun komerzializadoria utzin behar deu eta komerzializadora berri batea pasau behar deu. Ala balitz, ze gertatzea, porque suposatzen da ekindarrek sortzeun hori banatzeula. Ze pasatzea gure kontsumoa igo egiten baldin bada. Nundikan sortzea, nundikan lortzen da falta den hori. Adibidez esan dezuna, gaur egun hemen hiletanok eukiko dugu gaza berotzeko etxia, baina urtze batzun barru gero eta gehiok eukiko dugu argindarra. Orduan, hor ja alde bat egongoa, bai berogun bai biltzen badeu, ala izangoa, baina kontsumoa desente igokoa. Nundiken lortzea kontsumo hori, gaur egun dauzkagun beste komertzializadorai utzin berbadieu. Hori da nire galdera. Bai, batetik, egon ginen hitz egiten komerzializadora ezberdinekin, ea prest zeuden eskema honetan funtzionatzeko. Eskema hau oso innovadorea da, eta komertzializadorak azkenean egiten dutena da energia erosi eta saldu. Energia erosi, zerbitzu hori eskaini, margen bat sartu eta energia saldu, ez? Eta ez genitun ikusten prest komertzializadorak hasteko funtzionatzen honetan. Horregatik erabaki genuen guk gurea sortzea, soilik zerbitzu ematen diola honi. Eta esan dezun besteari lotuta, zer gertatzen da etorkizun baten nik nire kontsumoa igotzen badet, murrizten badet, azkenean guk iten dugu argazki bat, eta gaur egungo argazkiari dagokizun sorkuntza anuala esleitzen zaizu, ez? Orduan, etorkizunean gehiago kontsumitzen badezu, komerzializadorak erosi bar, ez dizu emango zure energia propio hori nahiko, orduan komerzializadorak erosin barko luke, merkatuan, o enpresa berriztagarriei falta dena, ez? Osea, bakoitzari sekula etzaio zerbitzu ematea zutziko, bakarrik izango duela, gaur egun argazkiaren arabera, portzentai hori garantizatua sortuko duela, eta gero etorkizunean, gehiago behar baldin badu, erosiko da, beste gaur egungo zerbitzu ematen dizuten modu berdinean, portzentai txiki hori, edo gutxiago bada, lortuko dezuna da, zure energia kostea murriztea. Zukin dezulako inbertsioa, demagun. 3.000 kilovatio ordutarako 5 panelekin, etorkizunean 1.500 erdia kontsumitzen dezu, zuk daukazun volumen energetiko guzti horrek egingo dizuz, zuk ordaintzea 1.500 horietatik asko espresioa joagoa. Hau ez da erresa esplikatzen, ez da egituz ondo esplikatu nahi zen, baina azkenean zerbitzua beti emango da, eta ajustatuko da gaur egungo komerzializadoren herramienta berdinekin. Gero, komerzializadoren kontuarekin, guk bermatzen deguna da, eta oso garrantzitsua dena, oso komplexua da struktura guztia montatzea, guk bermatzen deguna da, sortu dugun komerzializadorak zerbitzu emango diola ekindarri horrela funtzionatu alizateko. Hala ere etorkizunean, ekindar askea da, kontratatzeko beste edozein komerzializadorekin, guk operazio eta mantenimendu bat ere bai marra proiektu horreta, funtzionatu dezan eta sortu behar duen bezala, eta gainera garantizatua. Guk ere bai hasieratikan demagun, ekindarrek behar dituen zerbitzu guztiak kubrituak gaude, eta funtzionamendua bermatua dago. Ez du esan nahi, kooperatiba askea dela, eta etorkizunean kooperatibak erabaki dezakela, eta kooperatiban parte hartzen dutenek, ze bide jorratu nahi duten. Eta gero, aprobetxatuz beste kontu bat askotan galdetzei dutela, igual aurretuko naiz, baina zuk kooperatiban parte hartzen dezunean, egia da inbertsio bat egite dezula, eta kooperatibatik irteteko aukera badago. Osea, irten zaitezke nahi dezunean. Así como es libre la adhesión, ateratzea ere bai librea da. Baina hor estatutuetan zehazten da, eta gero etorkizunean kooperatibistei dagokie, ezartzea ze arauren menpe atera zaitezken edo sartu zaitezken. Ni etxe bizitza aldatzen banaiz, askotan izan da, aldatu dezaket nire kontsumo puntua, bai, adibidez autokontsumo proiektu aldin baukazu etxe bizitza aldatzen zea, eta beste aldean dauzkazu panelak eta zintzea aprobetxatu hortaz. Kasu honetan etxe bizitza aldatuta, zuk komerzializadora horri, edo etorkizuan egongo denari esaten diozu, nire kontsumo puntua hau izan ordez, hau da, eta jarraituko dezu zure energia sorkuntza puntutik zure fakturera iristen. Hori albidetzen du.
Norbait hiltzen bada, ez da hil izan kasua, baina norbait hiltzen bada, ere bai partaidetza eredatzen da. Osea, eta norbait atera nahi badu, atera daiteke. Topatzen badu, edo kooperatiban interesa baldin badago, beste norbaitek bere partaidetza erostean, presio tasatu baten gainera, osea, ezin da espekulatu nire partaidetzarekin edo bestearekin, osea, presio tasatuak izan beharko lukete, zure partaidetza ere saldu dezakezu. 5. urtean, pues batean edozein arrazoigatik, atera nahi zu kooperatibatik, hori lortu dezakezu ere bai. Baina, bueno, hori azkenean estatutuetan zehazten da, informazio guzti hori ere bai emango dizuegu, edo laburtu ere bai emango dizuegu, eta bertan arauak ezarriak egongo dira. Eta etorkizunean ekindarre gainera moldatu gaitu arauak beraien egokitzeko errealitatea. Pasea bizitzera, Baita, jarraitu dezakezu ekindarretik kontsumitzen? bai. Hurbiltasun horren, ez da funtsezkoa. Hasierako parte hartzean bai. Ja, baina Bultzatzen dena da, hasierako parte hartzean izan daitezen inguruko Azpeitiko herritarrak parte hartzen dutena, baina gero Azpeitiko herritarren mugitzen bada Andaluziara, jarraituko du Andaluzian kontsumitzen emango energia. Eta orduan ze alde dago ekindar eta adibidez Goiener bezalako erakunde batekin? Goiener komerzializagora bada. Goiener egiten duna da energia... energia... Aipatzen aizeana nahiko antzekoa ulertzen dut. Eta kooperatiba badaura ere, Bai, baina... Ez du sortzen ia ez da, baina... Ekindarra kooperatiba bat azkenean bermatzen duena. Bazkide kontsumitzaile batzuk daudela kooperatiba horretan, eta bazkide kontsumitzaile horrek energia kontsumitzeaz aparte energia sortzen dute. Osea, hau da punto disruptiboa, eta hau da benetan ikusten duguna sistema bide horretara joan behar dela. Bakoitzak sortzea bere energia. Komerzializadora tradizionalek egite dutela energia erosi sortzaile bati, eta zuri energia hori saldu. Kasu honetan, zuri iritsiko zaizun energia zurea da, zuk sortua da, zure partaidetzarekin. Hori da benetan, eredu honek aldatu nahi duela, norbanakoak sor dezan eta jabe izan dadin sorkuntza iturrietaz. Eta komerzializadora herramienta hutsa da. Osea, guretzako komerzializadora herramienta bat, beharrezko dela sistema honetan, trasladatzeko energia zure sorkuntza puntutik, zure etxeko fakturara. Alegia ekindarren bitartez pauso bat aurreo ez. Esaneat, Goienerrekin energi berriztagarrile konsumiu dezakezu, baina energi berriztagarri hori nun sortu edan edo, nik bintzet ez da erantzuten, esaneat, nun baiten sortukoa, gu planteatzen nahi gana da, pauso bat aurreo jutia, eta Azpeitin bertan energi berdi sortu eta geu konsumitzia. Hori da pixkat egiten den planteamentu eta aurrera pausua. Eta esaten da nien, alegia, Azpeitiarrak bakarrik egin daitezke bazkide momentu hontan ekindarren. Gu gala erabaki deulako. Egin ahalko litzeke bazkide, ez da git, Iruñako bat edo, ez Bizkaiko bat edo ez da git, Baxenafarroko bat, lasai asko egin daiteke bazkide, baina kontuan da, guk eragitzen nahi gana da, kilometro zero energie, ez, sortu berdeula, eta orduan, Azpeitiko kooperatiba bat izetie, eta energi burujabetza edo, ez, prozesu hortan edo, lehenengo urratsak ematie, txikitik hasi, eta lehen esan duen bezala, proiektu berrien bitartez, Azpeitin, ez, konsumitzen deun energi hori, alik eta gehien, bertan sortu, eta, energi garbile, berdie edo, izan dadila, eta azkenin ere, burujabia izan dadila ere, ez, kooperatibista edo bazkide dien horiek eukiko belako, ez, bere kooperatiba horren erabaki almena, planta fotovoltaiko horrekin zer pasatzen da, urrengo proiektu zein izango dien, hartu berdin erabaki guzti horietan nolabait, parte hartze hori, ez, bermaute egotie eta herritarrak behar egizetie, bere burun jabe, esango duko mila hartin, gai honi lotuta. Bai, okerrez baldin nago grabatzen nahi di, oin estremin bitartez zuzenin botatzen nahi di, eta ondorengo egunetan jarrikoa bideu ez daitu daleko egunin nengoan, o uztarrian nengoan hori ez daitu, baina bai jarrikoa ala pentsatzen. Mikro hartu zandanak aitzeko, bai. Bai, baina atzeko guztia baitu. Oso altu izan berko emestela. Bazkide aukeratzeko edo egiteko garaien lehentasune nork eukiko?
guzaten jardun gana baina arte, inskribiutakuk lehentasun eukiko bela, hori behintzat bai, baina arte hartuta daun erabakile hori da. Gero, otsaileko referentzi hortan ikusi beharko zenbat inskribitzen dien, eta hor, irizpide batzuk adostu beharko die, nola ez egingo dan lehentasune. Azkenin esate duna da, herritar, ez bi perfil esan ditu, herritarrana eta merkatalena, merkatalena esan dugu langa bat jarri berrote genuken, konsumo maila oso altuko duek ez sartzeko eta txikilen hartin partekatzeko, ikusi beharkoa, baldin badaude ehunka eta ez baldin badak abitzen, batzar baten eraki beharko dugu lehentasun horiek nola marka berditen. Baina bai esan duguna, bintzet ez inskripzio indak ebenak lehentasun eukiko debela, bai erabakitan parte hartuko be eta lehentasun eukiko be bazkideitako orduen bai. Esan dezute, lehenengo inbia dela sarrera bat, ez da, inbertsio sarrera bat. Eta gero urtero kuota bat egongo da, edo mantenu bat dago beharko dago, oso zaurrek ikusten da? Ez. Azkenean, proiektu hauen ekonomiak funtzionatzen duzuk inbertsio bat egiten zu. Proiektuak energia sortzen du nenean diru sarrera batzuk dauzka, eta sortzen den diru sarrera horietatik zati batzuk erabiltzen dira proiektuaren operazio eta mantenua eramateko, bermatzeko gainera, eta modu riguroso baten produzituko dula, produzitzen duela, bai errendimendu arloan eta bai disponibilitate arloan. Proiektuak dauzkan, arazo komponente aldaketak, mantenimendu korrektiboak, ere bai kubrituak daudela, eta hori azkenean, eta gero kooperatibaren kudeak eta ere bai. Guk egiten dugun analisi ekonomikoan, kooperatibak bere 30 bizitzetan dauzkan gastu guztia kontemplatu dauzkagu. Inpostuak, kudeak eta kooperatibak gero administrazio bat behar du, hori dena baloratua dago eta dana aterrizatua dago. Gehien bat, ziurtasuna izateko 25 urtetan izango den presioaz. Baina ez da parte ordaindu behar. Hori kooperatibak azkenean elementua da, aktibitate ekonomiko bat du, eta bere kabuz joaten da finantziatu eskero finantziazio itzultzen, eta behar diren alkantze edo lan ezberdinak kudeatzen. Eta zer? 25-30 urte. 25, horrelako teknologiak gehien bat nagusitzen da. Gaur egun 30 izan daiteke. Hau ez da 25 urteetan iristen data proiektua hiltzen da. Porque azkenean panel fotovoltaikoak badaukate degradazio bat, panel fotovoltaikoak guk kontemplatu dauzkagunak monokristalinoak dira lehenengo urtean 100% degradazioa du, eta hortik aurrera urtez urte 0,55 degradatzen dijoa, eta fabrikanteak garantizatzen dizu 25 urtetan degradazio hori eta sortuko duela portzentai hori. Ez badu sortzen, fabrikanteak aldatzen dizu panela. Orduan, 25 urte irenean, esaten dugu, ereduak 25-30 urtetara luzatu daitezkelak. Horrek ez du esan nahi erabakitzea, eta hori kooperatibak erabakia izango da, 20. urtean erabakitzen du, guazen beste inbertsio bat egitea, eta guazen onditzea proiektua, panelak aldatzea, horiak kooperatibak eta kooperatibistek erabakiko dute, nola egiten jarraitu bizitza ematen proiektu horri, ez? Baina beti itxi iten da plazo bat. Eta ja behin, utzaila aldautakoen, noiz azta hori martxan, Kontua, esango dugu bi hankada azkeula, batetik da ez planta fotovoltaikue montau izateko baimenak behar ditegu, espero dugu hori otsailin eukitzia. Eta bigarrenik da, elementu guztiek gure eskutan dazkeu, erabaki batzuk hartu beharra dazkeu, kooperatiba zein izango jen, holago kontu batzuk erabakitzeko daude, eta otsailin bertan, baimenak eukizkeo, elementu guztiek eskutan izango genituzke. Orduan, batzar baten erabakitzen baldin badeu, bagu ezela, bazkidetza kanpainakin sartuko alko gineke bete-betien. Hemendik eta otsailea bitarte, lehen hodeik aipau du, gaur ateatzeko zinidaeko dirulaguntza, ez da bilarratako ben, o noiz ateako ben. Otsailea bitartin, ateata berluke, eta ekindarrek dirulaguntza eskara bat egingo. 140ko aurrikusten da, posibilidade bat egon daitekela, espektatiba faltsui generau gabe, baina gure ustetan nahiko aukera egon daiteke dirulaguntza lortzeko. Ez dakigu otsailien dirulaguntza hori ze fasetan eukiko deun. Akaso gaude dirulaguntza eskaera eginda, onartuta, igual onartu gabe, porque bilabete berandu egingo digutelako, orduan otsailien ikusi berkoa,
zein dan momentuko egoera, eskutan seguru dazkeun elementuek zein dien, eta horiekin aurrea egiteko erabakia hartzen den. Aurrea egiteko erabakia hartzen den kasuen, baimena baldin badakeu eta ez momentun dakeun proiektun ekonomile horrekin aurrea egiteko modun ikusten baldin badea, aurrea egin dezakegu. Baimena derrior berdeu. Diru laguntzan, ez aukera hori proiektun ekonomile hobetzea dator, eta ikusi beharkoa zein dan momentua. Hori da pixkat. Kontu orduan, espero ez gendun gaur ateako zala idaeko diru laguntza hori, ateatzen danin diru laguntza eskari ingoa, eta hori da pixkat nolabait aldagai nagusile edo esango deuna. Badago baita ere foru aldundiko diru laguntza lerro bat, aurten egon dana eta aurten guek galduin da, urrungo urtea pasatzea, urrungo urtin espero da beste bat egongo dala baita ere, hor 80.000 euro olago zerbait lortzeko aukera ondaitekela esaten zen, baina gauze horiek die elementu batzuk momentu horretan ez daudena gure esku, eta ezin deuna komprometiu ezerta, bai hitzein dugu erakunde horiekin, badakigu ateatzeko asmotan diela, baina ateain berdituzte, aurkeztu inbergea, onartu inberdigute, eta diru hori jaso inberdeu. Orduan, elementu horiek momentun otxailin ikusikoa, hau da egoeria, o pixkate hori ingo gea, o ja salto ingo deu. Hori, erabaki beharko deu, lehen esan duen bezala, modu ontako batzar baten edo inskribitzen din jende horrekin, hori da pixkat. Eta gero behin erabaki hartzen dela, gutxi gora bera aire elementu batzuk fabrikatzera bidali behar direla, 2 hilabete 3 maksimoa kopiatu egon barko litzateke dena, eta obra beste 2 hilabete terdi. 5 hilabetetan, ateatzen denetikan, egon barko litzateke ja martxan proiektua. Oberena udaren egotea proiektua martxan, gehien baten eguzki energi gehien dago momentua delako. Erabaki jartzen dunin baguzela, bazkidetza kanpaina dago, bazkidetza kanpaina bukatzen denin, diru ekarpen guztiek jasota dazke kooperatibik, eta badake dirue o finantziazio nolabait proiektu ejekuta balizateko, eta izango itzeke, ez, egitie planta fotovoltaiku montatzi eta martxan hastie, beak odeirek aipadun epe horietan gutxora era. Gabon, proiektu honek pixket harritzen honenatek, zelai baten eitie plaka jartzia. Azpetik dauen talito pilugin, esan zeatik ez da pentsau, o igual pentsau zen duten, da ez da gize pasada, baino, hektaria bat ez tega asko. 10.000 metro kuadro, ozein taletu zaude azpetiken asko, segei orduan, proiektu haudek eguneko 15, azpetiken eguneko 15, betiko ligik honek kalkulaianik esan dezuten zifrakin. Gehiago zehatzen baldima, jende gehiago apuntatzen baldima, jende gehiago apuntatzen baldima, berkoi beste hektaria nuen, dago beste hektaria. Eta, zitenei, pentsa berko litzekela, teietutan eitie, porque horrek ez dik zelei jaten, eta ez dik, honago zeik eiden. Buelta asko mandizkio guzuk esan desunari, ez da, ondo pentsatu dugu, teiatuan proiektuak instalatzeak bere komplexutan ezuna dauzka, ikusten genuen batetik teiatuen analiziarekin, horrelako kooperatiboa sortzen desu momentuan, berme guztiak behar dituzu. Proiektu bat teiatuan iten desu momentuan, oso ondo aspatu behar dezu ze teiatutan ite dezu, horrek mantenua dauzkalako, eta gertatu izan da, teiatuaren mantenuagatik, proiektua altxa, berriro jarri, hor komplexutasuna daude. Eta egia da ikusten genula, bermearen ikuspuntutik eta ziurtatzeko kooperatiba zeta bakoitzari kostatuko zaion energia eta bere parte hartzea bermatu gongo dela 25 urtetan, ikusten genuen zelaian arazoiek ekiditen genitula. Eta beste reflexioa zen zelaiaren okupazioa, eta egia da, horregatik eman dizkio gain beste buelta, kompatibilidadea, bigarren erabilpena, baina gero behai funtsean ikusten daguna da, Azpeitiko herritarren kontsumoa mugatua denean, lurraren erabilpen hori mugatua izango da. Azkenean ez dielako inbertsio finanzieroak, inbertsio berez energetikoak dira, ez? Eta gainera, lur bat okupatzen da, herritarren beharrak asetzeko. Ez da etortzen hirugarren bat, lur bat leku askotan gertatzen dela, eta gaur egun horrekin polemika handia dago. Etortzen dela elektrika handi bat, lur bat okupatzen dizu, eta hor egiten den
aktibitate ekonomikoaren erregentagarritasuna gainera joaten da ez dakit nora, ez? Orduan herritarra gelditzen da lur eremu gutxiagorekin eta ez du inungo nurei jasotzen. Guk ikusten genuen hori aztertuta azkenean badagola halako justifikazioa, baina bai egia da buelta asko eman dizkiegula eta ez da erabaki errex bat, baina horrela ikusten genuen pixkat justifikatu zitekela eta bestela ere bai lur horri aktibitate agrarioak eta apikultura ingurukoak, plantar guztioa jarriko ditugu, bai saiatuko gerala ere bai bigarren erabilpen agrario bat ematen, aprobetxatzeko lur hori. Argi da hona da, nik uste hori hola esan behar dela, proiektu honek erren bat baino gehiago izango ditu, baina baldin badu bat hain justu hori dela, lur sail bat okupatzea gutzela, eta hori bada, ez guk buelta asko eman dizkiguna eta telatukin gerra asko ibili dugu gure hartin, egile da ziurtasunek behar genitula, teknikoki, ekonomikoki, ez polago proiektu bat martxan jarri alizateko. Eta hori hori alizateko lur sail baten izatiek, ez, ematen dizkigula beste berme batzuk, gastu kontrolatze ikuspegitik eta abarrez. Kontu da, balantzan ez, ipini behar deula, nolabait lur bat okupatziek egiten duen kaltie, komila hartien esan da, eta eukiko ditugun onurak eta zentzu hortan ikusten genuen bat mimo handiz, erabilera bikoitz hori edo hirukoitz hori eman inbertzitzaiola, hori argi ikusten genuen. Eta baloratzen hasita ikusten genuen honen impacto positibu dezente handio zala txikilo kaltie baino. Eta orduan horregatik erabaki da, batetik ziurtasunek, bestetiken nolabait impacto positibu handio izan behar dulago eta ikusten dulago herri onurako eta interes orokorreko proiektua dela, baina ez gehi planteatzen azpeitiko 15.000 biztanleen txako energie sistema honen bitartez planteatzie. Zegero lurren okupazioen ere, ez da berdin ezer lur okupau. Eta guk egin behar deun leku hori, etzan gure lehenengo aukeri, lur eremu degrada hauek edo lehen erabilitakutan ibiligea beira, aukera ezberdinegea aztertzen, lantzen eta bar, eta ez dugu lortu. Hori da, honea iritsi geha prozesu baten, ondori jo zeroitzen jungea, eta azkenin begile eta behitu elkarri, eta esan dugu, onurak gehiago di, aurre egingo dugu. Eta aurrea begira esaten denin, hau da proiektu bat, abiapuntuko proiektu bat, holago kooperatiba sortu eta proiektu erreal bat martxan jartzi garrantzitsue ikusten genulako, hortik aurreako proiektuek ekindarre beak erabaki beharko ditu zer nola egin behar ditun, baina evidentemente argi dago, telatutan plakak jartzen hasteko garaie pasata gaudela. Telatutan ere jarrin berdie eta beste sistema asko ere erabilin berditeu. Hau ez da karta batea joka berdeun kontue, eta geun energi konsumo mailikin bat murriztu egin berko du energi konsumue, baina bestetiken biderkau egin berko diteu, proiektu hau bezalako beste ez dakit zen batez. Beste galdera bat. Azken baten ordie, ekindarren xedie balda erre guztile autokonsumora eamatia, ala ekintza mugauadek. Helburu da, herritarrak konsumitzen deben energi guztile, guztile murriztu inberko genuke lehenik eta behin energi hori, baina konsumitzen den guzti hori herrien bertan sortzia. Helburua. Beste kontua da, hori realidadetik momentu honetan daola oso urruti eta gai gehan bide hori egiteko. Kontu da, egiten deguna baino askoz gehiago egiteko aukerak egon badaudela eta planteatzen duguna da, ekindarrekin bide horri hasiera bat ematie. Oain bat emate gaitze baldin bait, 15.000 biztanleen energi konsumo azpeitilen bertan erotzat joko gaituzte. Gaur zero da eta bi herri zendaiela, ez askoz gehiago, behak aipaudu, eguneko 15 planteamentua da gutxora era hau, urrungo proiektue, teknologie berritzen dituzte, aukera ezberdinek aztertzen junberko gea, modelo desberdinek ikusten junberko gea, sistema desberdinek aztertzen eta desarrollatzen junberko gea, baina hor argi dauna da, gaur badaudela aukerak, eta da aukera horietako bat.
Galderatxo batzuk, komertzializadori ingurun itzein dezue, esatezue geure neurrirako komertzializadora bat eukitzeko, baina derrepente kooperatibatek independienti da, eta nahi deunin komertzializadora zaldaulaikeu. Pisket gehiago esplikauko hori, mesedez? Bai, guretzako garrantzitsua zen, olako komunidade bat, benetan eskema guztia izteko herramienta ezberdina behar dira. Eta horietako klabe bat komerzializadora guretzako herramienta bat dela. Guk sortu dugu bat. Soilik erabiltzen dena ekindar edo sor daitezken komunidade energetiko. Gu ekiolatikan beste herrietan ere gabiltz, Zumaian bailtz bultzatzen komunidade, beste leku batzutan ere bai. Soilik komerzializadoria da zerbitzu emateko kooperatibari eskema honetan funtzionatu izateko. Komerzializadorak beraien sistemak ez bai dauzkate prestatuak gehienak behintzat eskema honetan funtzionatzeko. Behin eta gertatuko da, hau geroz eta gehiago ibiliko da, sistema berri bat izango da merkatuan herritarregia parte hartzea hartu dezaketena, komerzializadorak denborarekin joan barko dira moldatzen ontara. Etorkizunean ez dago kontratu itxirik, etorkizunean ekindarrek lan egin nahiko balu, iruditzen zaiolako, zerbitzu hobea eman dio zaiolgela, edo zein arrazoi batik, la kooperatiba soberana, erabaki dezake beste komerzializadora batekin. Zerbitzu hori, transakzio zerbitzu hori egitea. Beste komerzializak prestatzen dien enean, eman izango diete. Guk bermatu nahi genuna zen, funtzionamendu orokorra, hasieratikan dana preste egotean martxan hasteko. Behin martxan hasten dela, eta behin herritarrek ikuste dutela funtzionatzen dula, kooperatibak erabakiko du, horrela jarraitu nahi duten, beste modu baten, azkenean ja, kooperatibaren bidea, parte hartzaileek erabakiko dute. Orduan ekindarrek ez du sortu komerzializadoria? Ez. Ez. Orduan zeinek sortu du komerzializadora hori? Guk. Zein da hori? Ekiola? Mondragon korporazioak. Mondragonek, bale. Eta hori galdera bat, eta hori diametralki beste puntan iku eta parte hartze eta erabaki almenaz. Nahi nizuen galdeu, nola ziurtakoa herritarrak benetan eukiko bela erabaki almena, ikusi deulako beste batzutan Euskaltelekin gertaudana, adibidez, nola bermaukoa benetan herritarrak eukiko bela erabakimen almen hori, nola ziurtaukoa herritarroietan benetako representazio bat emateala, eta interes pertsonala auket genero ikuspegilei dagokionez, eta beste alde batetik zengo dugu herriko pobrezia energetikukin eta baldauke kooperatiban planteatze alda olako egoerai aurreiteko eraik. Kooperatibaren gobernantzaren inguruan, ni ez naiz aditua kooperatibaren funtzionamenduan, baina kooperatibistak dira pertsona bakoitzak, partaide bakoitzak bozka bat du. Eta asamblea horrek erabakiko du ze kontseilu rektore izan, eta kontseilu rektore horrek gobernatuko du kooperatiba. Ez da beste parte hartzerik egon, orduan hasieran bai sustapen lan guzti hauetan makinaria martxan jartzeko, gu gabiltzala bultzatzen eta lanak egiten, baina hau martxan hasten denean, kooperatiba herritarra da. Bueno ez, herritarrak sartzen direnean kooperatiban, kooperatiba herritarrena da, gobernantza herritarrena da, eta herritarrek erabakiko dute ze bideri ekin nahi dioten. Lotuta pixkat esan desun, pobreza energetikoaren kontuarekin, kooperatibak ere erabaki dezake. Sin ánimo de lucro denean, ezin ditut dividendoak banatu kooperatibisten artean. Hor kooperatibak momenturen baten, diru kaja bat baldin baduka, erabaki dezake ere bai. Soberana erabakitzeko diru horrekin zer egin. Eta gainera, hau pertsonalki da, iruditzen zait, behin herramienta martxan jarrita, herramienta oso potentea izan daitekela, zuk azaldutako kezka hauei erantzun ematen saiatzeko gutxienez. Izateko ja bide bat nola erantzun kooperatibaren arlotik, pobrezia energetikoa gero zabalagoa da eta arazolarri bat da. Bueno, parte hartzina, erantzun dulako, pobrezia energetiku nahi lotuta, egile da proiektu hontan, lehen azaldu deu, azpeitiko udalak atako ditun diru laguntza horietan, laguntzak gehigarri bat izango debela, ekonomikoki justu dabiltzen horiek. Hasieratiken gure kezkatako bat izen da ere, hau ez izati ez, lau dirudunentzako egitean proiektua, baizita, herritar guztientzako eta herritar guztiek aukera hori ez izati. Baina, realidadie dana da, eta egile da, hasieran diru inbertsio bat egin behar dala,
Eta orduan, ekonomikoki, ez, lehen ere justu dakenak, zailtasun hori euki badakela, lehenengo inbertsio hori egin ahal izateko. Osa hori, realidade bada, naiz eta, ez, Azpeitiko udalak erabakia hartu, diruz justu dabilenak, diru laguntza zabalago bat izango dula. Hori batetik, eta gero bestetik esan, pobrezio energetiku ingurun, Azpeitiko udalak ja diru laguntzak aspalditxotik martxan ditula, eta gaur egun ere, ekonomikoki justu dabiltzenak, diru laguntzak jasotzen dituztela, etxeko energien kostuei aurre egiteko, beste gauzen artien. Baina, bueno, egile da, esaten da batetik energi konsumuk merkio izango ja, orduan justu dabilenantzat ona da, baina aldi berin diru ekarpen bat egin behar da hasieran, eta orduan hor ikusiko deu, guk egin deun apustu da, diru laguntza gehiago izan dezan, bikoitze izan dezala, ekonomikoki justu da honak, baina kostientegea zailtasun hori egon badaola. Eta gero, egile dau ja, pixket oindiken gehiagi landu ez deuna, gai honi bueltak ibili ganin ere, zibili gehala aukera bat aztertzen ere, udalan bitartez nola indaiteken, pobrezio energetiko non daitezken nahi ez, udalan bitartez, ez igual hasirago diru ekarpena, udala beak egin ez, bazkidetza batzuk zuzenin, eta, ez da, adibidez, larrialdiko etxebizitzatan ez, dauden nahi, honen bitartez eman energien kontuek eta baina, ez da, ondik ez dakego hori ondoko darrauta, orduan bi elementu horiek batetik endao diru laguntza gehiago, eta bestetik gaur egun bezala, ekonomikoki ez, larrialdi egoeran da honak, diru laguntza jasoko ditula energi kostuei aurre egiteko. Bueno, 8:30 dihue, ez da beste bat animau da. Rondi itxingo deu, batek esan du, beste batek itzitin aldimeu esku altzauta ja itxile ingo deu, eta bestela behar baino gehiago luzatzen jungo eta. Zaldean, pare bat galdera. Bat lursaileatik jarrundia ubizketa, baina lursaile publikudek, pribauedek, erosi inberdi kooperatibiek, inbertsio horietan kontemplautezio gori? Kontemplatu da, bueno. Kontemplautaziok inbertsioa diru kostu hauetan kontemplauta dago, alokau inda, momentuz alokau inda, eta 40 urteako alokau da, orduan. Eta bigarren galderie, kooperatiba honek, honen mantenimentuako, hasi panelak garbitzetik eta fakturazioek, lan administratibuek, langile batzuek ukitzi suposakoik, edo komerzializadoriek, MCC-ek eingoik lan fakturaziouna, administratibuek. Hasieran hiru arlo nagusi daude behin martxan jartzen dela, ez? Bata proiektuaren operazio eta mantenua, hori dana kontemplatua dago, eta pasatzen den modelo ekonomikoetan egina dago, eta hasieran guk hartuko genuke gure gain, hasieran, insisto, kooperatiba soberana, eta bigarren urtean, erabaki dezake behin konstrukzio bermeak bukatzen direnean, 2 urtetara, berme gehiago daude, baina erabaki dezake beste norbaitekin mantenu edo operatu. Bigarrenik kooperatibaren administrazioa askotan asko egiten dela, baina hor lan badago ere bai, hori ere bai, eta azkenik komerzializadorarena. Hiru horiek bermatuak daude gaurtikan, prezio itxi baten eta zehatz baten proiektuaren ekonomiak epe luzera trasladatu ahal izateko eta bermatzeko herritarrak izango duela prezio hori, baina horrek ez du esan nahi, kooperatibak erabaki dezakela aldatu eta beste administrazio batekin, beste komerzializador batekin edo beste operadore eta mantenedore batekin egitea. Eta horrik ikusten duguna da baita ere, aurrekontutan jasota daude 30.000 euro datorren urteko aurrekontuen, Azpeitiko udalak lankidetza hitzarmen bat egitea ekindar konsumo kooperatiba bilakatzen danin, herritarren kooperatiba bilakatzen danin, eta hor, urtino 30.000 euroko diru ekarpen bat egitea baita ere, kooperatibiek, instrumentu izetizat aparte baita ere, baliabide ekonomiko minimo batzuk euki ditzan baita ere, proiektu berriek landu ahal izateko, eta beti ere, interes orokorreko proiektu izango dila ulertuta. Taldiei eta eragilei eta ematen zaizkon bezala diru laguntza, asmu da hona da, bazkide kolaboratzaile izango litzeke printzipioz udala, eta diru bat ipiniko luke,
kooperatibin esku, izango dugu, bere egunerokoi eta datozen proiektuk lantzeko, eta jardunaldi antolatzeko, edo ez dakit zer egiteko, edo proiektu konkretuk landu ahal izateko. Bueno, besteik ez baldin badago, eskerrik asko danoi etortzeatik, 2 minutuko bideo bat uste dakeula, igual guk baino ere argilo 2 minutu zehatzen duna, laburtzen duna, eta, bueno, iso ikusiko dut eta bukaututzat emango du, bale? Bai, eskerrik asko danoi, eta kontu neuki, bueno, inskribitzin kontu hori behintzat, bale?